Kaixo, bideo honetan eta hurrengo bietan egingo dugun izango da probabilitate batzuk ikusiko dugu. Kasu praktiko batzuk aztertuko dugu. Eta horretarako, oinarrituko gara banaketa normal murriztuan. 0 bat motako banaketa normalean. Lehenengo kasu honetan, kalkulatu behar dugu probabilitate hau. Z, 2,1 edo 2,1 baino handiagoa izatearen probabilitatea. Gogoratu, banaketa normal murriztuan gaudenez, aldagaiari X deitu beharrean, Z deituko diot. Orduan, kalkulatu behar dugun probabilitatea izango da, esaten duen bezala, 2,1 edo 2,1 baino handiagoa izatearen probabilitatea. Hau da, kalkulatu behar dugu azalera hau. Hori argi dugu. Orduan, zelan kalkulatu azalera hau? Gogoratu, probabilitatea kalkulatzeko ez ditugula azalera kalkulatuko. Egingo dugun izango da, taula kontsultatu. Tabulatuta daudelako 0 bat motako banaketa normalerako probabilitate guztiak. Baina, probabilitateak, taulan agertzen diren probabilitateak dira, minus infinitotik balio konkretu baterako probabilitateak edo azalerak. Zelan egiten dugu 2,1etik infinitora dagoen azalera hori kalkulatzeko? Guk badakigunez probabilitate osoa danla bat, probabilitate osoa bat danez, zati hau izango da batken beste guztia, eta beste guztia bai kalkulatu daikegu taularen bidez. Beraz, probabilitate hau izango da batken Z txikiago edo berdin 2,1. Probabilitate hau begiratzen badugu taulan, ikusiko dugu ematen duela 0,98. Eta hau ematen du, kalkulagailuarekin, 0,0179. Hau da bilatzen ari garen probabilitatea. Formula orokor bat nahi badozue, esan daikegu, Z handiago berdin A izatearen probabilitatea izango dela batken, txarto idazten ari naz, atzinduko dut eta berriro. Z txikiago edo berdin A izatearen probabilitatea. Hemen duzue formula orokorra. Hurrengo kasu honetan, egin behar duguna da kalkulatu Z aldagaia minus 0,24 edo minus 0,24 baino txikiago izatearen probabilitatea. Balio negatiboa danez egongo da 0-ren eskerran, gutxi gora bera hortik. Minus 0,24. Orduan, zein da kalkulatu behar dugun azalera? Hau. Zer gertatzen da? Kasu honetan, bai kalkulatu behar dugun minus infinitotik balio konkretu batera doan azalera, baina arazo bat daukagu eta da balio hau dela negatiboa. Eta balio negatiboak tauletan ez dira agertzen. Orduan, beste modu bat aurkitu beharko dugu azalera hori kalkulatzeko. Eta badago, begira, Gauss kanpanaren ezaugarri bat, hau da, banaketa normal baten dentsitate funtzioaren ezaugarri bat da, simetrikoa dela. Simetrikoa bada, nik hemen hartzen badot 0,24 balioa eta kalkulatzen badot azalera hau, argi eta garbi, izan behar da azalera berdina, ez da? Alde hau eta alde hau azalera berdina izan behar dute. Eta nik hau badakit kalkulatzen, ze aurreko adibidean egin dugu. Orduan, probabilitate hau izango da Z handiago edo berdin 0,24. Hau da, batken Z txikiago edo berdin 0,24. Azkenengo hau, zergaitik dakigu hau horrela dela, aurreko kasuan ikusi dugulako zelan kalkulatzen da Z handiago edo berdin zenbaki positibo bat. Beraz, hau izango da, jarraituko dut, bilatuko dut balio hau taulan, eta balio hau ematen du, momentu baten taula kontsultatzen, 0,63 bat. Kalkulagailuarekin egiten badozue, honek ematen du 0,3669. Eta formula orokortu bat nahi baldin badozue, begira. Z txikiago edo berdin minus A izango da batken Z txikiago edo berdin haren probabilitatea. Nik formula hauek ez ditut inoiz ikasten, egiten dudana da logikaren bidez atera, baina batzuk logika erabiltzea nahiago dute, eta beste batzuk berriz, oso memoria ona daukate, eta oso ondo moldatzen dira mota honetako formulekin.
gure dozuena, bai? Venga, hurrengo arte.